32 gradu markatzen ditu gaur termometroak Bizkaiko hiriburuan. Bero saparreria aintzin eginez eta umore honez jantzita, Zazpikaleetako Santiago plazan bertsolariak. Zuek jarri zerate modu egokian, moreno ipintzeko gure aitzakia. Zer du berezia Bilbok bertsotarako isue? Niretzat Bilbok dana du berezia eta danerako. Orduan, lau edo 5 urte pasa genitun, hemen elkarrekin bizitzen. Eta oraindik ere niretzat Bilbon kotxea parkatu eta ja hankak lurrian jartzea jaolako subidoi bat ematen dit. Urtero etortzen naiz kantatzera eta beti gustora, eta gaina Bilboko bertsozalia beti fijoa da, bai hemen eta bai Udaberriko saiotan, Santutxuko bertso eskolak lan handia egiten du, eta beti gogoz, honea etortzeko. Ze plan daukazu aurten Mari Jaiarekin? Ondo pasatu gaua eta egunarekin, ta elkartuko gera aldegunarekin, ta gero noiz bukatu ezin dugu jakin. Gaua edo eguna zer duzu nahiago? Bitako batenen naiz sentitzen arraro, bitan hartzen ditugu 1001 trago, biak disfrutatzeko gogo biziz nago. Bilboko festak noski, munduko onenak, akabo kezkak eta akabo problemak. Pozik joaten dira parrandan orenak, hemen elkartzen gera artista gehienak. Bertsolaria gustatzen zaizkizu? Niri ez, lehen gustatzen jaten. Hone zuek ez dugu zue, akela, agrazizierik. Garai bateko bertsolariak hobia ziren orduan. Bestia, bai. Mainukorta, ez duzu mainukorta? Bai, Hori da bertsolarixe. Severio, mainukorta, horrek. Hauek ez? Honek gaztiok ez dakitxe. Lehenak usien bertsolariseko honak eta hoibe badaz ez da, bertsolariseko honek baina honek. Lengua bai bierden bezalako bertsolariak, ez? Bai, lengua bai. Baina gaurko bertsolariak txartxarrak ere ez dire? Ke ba, inondik ez, oso onak. Desberdina. Desberdina. Niretzako onguko biauak. Bai? Eskerra norbaite behintzat hori dion? Desberdina, bai. Lehen guztien igual herriko jauak, garregundaz, gente lizenziatu hauak, egunerko gaixako bi hauak, eta moldak eta musikaldetik hobi hauak. Aurten hil badezu txarririk, ez eixo esan guzurrik. Zure bertsolaria zara? Horixo banan ta binen ibili barik. Gustera torrera, baina gustera goitxuko litzak eszenario gainera, ez? Zu bertsolaria bertzen tarten ere ongiman nintzen nuke? Nik bai makina bide errindo bertzetanik. Urtero hau egitea oso importantea da. Gure kulturako espresio... Gure nortasuna. Nortasuna eta oso herrikoia da. Bihotzaren giltza gurea dala. Ni hitzik gabe utzi nau, eta zuek?